galdetzeko, beti bezala esku altxatu beharko duzue beti bezala, beraz hasiko gara. Beharrezko maskorra, exequo, Concha de Plata a la mejor interpretación protagonista. For Best Leading Performance, exequio, Jessica Chastain por la película The Eyes of Tammy Faye, Los ojos. The Eyes of Tammy Faye. Congratulations. Ok, tenemos aquí una pregunta en la... Galdera bat dugu lehen hilaran. Eskerrik asko, entzungailua behar dut. Segundotxo bat itxarongo dugu. Bai, aurrera galderarekin. Bai, bueno, zorionak sariagatik, galdera bizkor bat, jakinmin bat daukate hitz egin duzun zure Andrew Jarzinekin, zure banaketa kidearekin, sanez saria jaso duzula? Ba, ez dut aukera izan oraindik Andrewkin hitz egiteko, baina hemendik jetxi orduko deitu egingo diot. Kide oso bikaina izan da nirekin filmetan, prestakuntzan eta filmatzeko orduan gaur lanean ari da Calgaryn berak nahi zuen, etorri, eta beraz bere nahi honenako desionenak opaizkit, eta Andrewkin partekatzeko desiatzen nago. Beste galdera bat dugu hemen? Gabon, Jessica, zorionak, sari honengatik, merezi duzu eta. Galdetu nahi nizun, ea sari hau Donostiako sari honek indarra ematen dizun Oskarrerako. Kontxo. Bai, bueno, indartxo izan, bueno, ikusiko dugu. Zoriontsu egiten hau, egia esan. Ze... Zuek filma hau ikusi duzu, bueno, epaimaiak filma ikusi du, eta aitortu egin du nik benetan maite dudan pertsonaia bat, eta horren beste landu dudana, eta lana benetan gogorra denean, lore bat jasotzea horregatik, benetan atsegina da. Eta ez dakit zer gertatuko den 6 hilabete, hemendik 6 hilabetera, ze, bueno, bera adibidez ez duten joz nominatu, eta hori tragedia bada, niretzat industria honetan. Bera zoragarria da, baina, bueno, behar bada sari hau, oso ondo dago, eta nahikoa behar bada oso pozik nago, eta eskerrak Donostiari, maite du zinemaldia, eta hori haundia da jasotzea. Azken galdera. Kaixo Jessica, hemenago. Zorionak sariagatik, hortik irakurri dut jatorri euskaldunak dituzula. Eta zer esan nahi du? Edo ez? Bueno, egia esan hori berria da niretzat. Horregatik sentitzen nahi zain gustora hemen, horregatik izango da. Nola da eskerrik asko, ez? Esaten duzu, ondo esan aldut. Beraz... Behar bada arrazoi duzu, behar bada etxe berri bat arkitu beharko nuke, eta hemen hartu beharko nuke bizilekua. Bueno, nire galdera da, zer esan nahi du Donostiak zuretzat, zer esan nahi du sari hau jasotzeak Donostian, nola pasatu dituzu egun hauek Donostian, eskerrik asko, zoragarria da hemen egotea, 2014an egon nintzen, eta, bueno, jatetxetan ibili nintzen, eta, bueno, oso atsegina izan da jendea berriro ikustea. Somelierra etorri zen jatetxe batean nigana, eta esan zian, duela 7 urte ezagutu zintu da, lehen etorri zinean, argazki bat atera genuen elkarrekin, atera dezakegu beste bat. Beraz, lotura bat sentitzen dut hiri honekin jendea oso atsegina delako, eta oso eskuzabala, eta
gustatzen zait zinemaz hitz egitea, arteaz hitz egitea, eta gainera ingurunea oso ederra da, itsasoa duzue eta ingurune hain ederra. Beraz, autoan genbilena, esan zinemaldi hau ikaragarri maite dut, baita ere hautaketa prozesua nola egiten den. Beraz asko esan nahi du niretzat berriro hemen egotea eta aitorpen hori jasotzea zinemaldiaren aldetik. Eskerrik asko, Jessica. Bai, agur, eskerrik asko. Zorionak sariagatik, eskerrik asko. Bien, continuamos. Premio... Ondoren Irizar saria, Euskal Zinemaren Irizar saria. Maixabel filmarentzat gurekin egongo da, ekoizlea, Koldo Zuazua. Orain bai. Ahora sí. Muy bien, si hay preguntas... Galderarik badago, mesedez? Kaixo, ni zorionak, ni jakin nahi nuen, filma komertziarki estrenatu da dagoeneko, jakin nahi nuke zer moduz doan, ea datuak dituzuen horri buruz, eta ea badakizuen, ea iritzi anitzak dauden edo filmari buruz, edo kontatzen duenari buruz, gu datuak baditugu, 385, 380 pantailetan, 385 kopia 380 pantailetan, 3. posizioan egonda lehiatilean, eta emaitza oso ona izaten ari da. Hau da gure espektatibak bete ditu, eta berbada azpimarragarriena da, beldur ginen, Euskal Herrian batez ere geolokalizatzeko, tokiko gaia danean, eta euskeraz denean, eta zaila da transzendentzia izatea lurralde osoan, eta kasu honetan, film honek onarpen orokortua izan du Espainia osoan. Eta hori oso positiboa da, eta kritikarloan, zinemarroko kritikak egon dira, kontsideratu ezaketena interesgarria dela edo ez dela interesgarria, baina auzi politikoetan onarpen global bat izan dugu. Hau da, ezker abertzaleko egunkariak ikusita eta baita ere lerro kontserbadoreagoa duten prrentzaren aldetik ere Espainia mailan sintonia ona erakutsi diote filmari. Beste galderaren bat? Ez? Ibilbide luzea izan dezala. Zabaltegi Tabakalera saria. Premio Zabaltegi Tabakalera. Vortexentzat, gurekin dago Gaspar Noe. Muchas gracias. Bueno, y si hay preguntas en... Galderari badago, aretoan. Ederki, lehen galderarekin hasiko gara, eskerrik asko, Gaspar. Zein da galdera? Galdera da, eszenatokian komentatu duzu, gustatzen zaizula txisteak egitea, horrelako zerbait esan duzu. Eta
jakin nahi nuen, ea Vortexen, naiz eta filma gogorra izan, bueno, nire bizitza osoan pentsatu izan dut bizitza festa bat dela, eta nire bizitza osoan 5 urte nituenetik, dura gutxi arte, festa bultzatu nahi nuen, eta horretan ari nintzen pentsatzen divertigarriagoa izateko, psikotikoagoa izateko, eta energetikoagoa izateko, eta batean konturatzen zera, kalteak daudela. Eta kalteak oroar adinarekin etortzen dira, ez dira etortzen festatik. Eta pixkat aplikatu egiten duzu hori, film asko egin ditu jende gaztei buruz, divertitu egiten direnak, eta gero esan nuen, batean esan nuen, egin behar da adineko jendeari buruzko filmak, sufritu egiten du jendeari buruzko filmak, hurbiletik ikusi izan du, azten zarenan ikusi egiten duzu sufrimendu hori, ikuste dituzu gurasoak, aitagia arreba, magia arreba, osaba izebak ikusten duzu bata bestearen atzetik erortzen, COVID-a dela, minbizia dela, edo dementziagatik, eta bar, eta bar. Eta, egia esan, gurasoak, seme-alabak bezain maitagarriak dira, mundu guztia dago obsesionatuta jaio berriekin, baina batzuetan, momentu horietan, asko zurbilago sentitzen zara gurasoen gandik, eta hortik dator filma. Eta baina duela askotik nahi nuen egin film bat adineko jendearekin, nire lehen filmak egin dituen, baina 30 gehiago zuen jendearekin, eta batean esan nuen, 4-5 egin dituen gero gazteekin. Hau da, sexua eta maitasuna aurkitu nahi duten jendeari buruz, baina hori bizitzaren uneak dira, baina ez dira fuerteenak, batzuetan heriotza da momentu hori fuerteena. Eskerrik asko sari, parkatu galdera bat gehiago dugu, zorionak filmagatik, eta galdetu nahi nizun ere, ea uste duzun zinema onarpen prozesu badela, eta sendatze prozesu bat ere. Zinema komunikabide bada. Eta batzuetan, ahozko hizkuntza baino fuerteagoa da, idatzizko hizkuntza baino fuerteagoa da. Nik uste dut, zinema modu inteligentean manejatzen denean, hizkuntza horrela manejatzen denean, nik uste dut askoz gehiago aldentzen dela errealitatetik idatzizko testutik baino. Eta zorionez, filmak egitera dedikatzen naiz. Behar bada beste hizkuntza batzuk ere egongo dira etorkizunean etorko direnak, eta fuerteagoak izango direnak, baina musika eta poesia baino, margolaritza baino fuerteagoa da. Literatura baino fuerteagoa. Eta zuk gauzak bizi bat dituzu, transmititu ditzakezu. Eta, zorionez, zinema eskola batera joan nintzen, eta filmak egiten ditut. Eskerrik asko, Gaspar, Noe, eta zorionak sariagatik, eta zinema egiten jarraitu. Eskerrik asko zuei. Vamos con el premio. Orain, Horizontes, saria. Noche de Fuego, gurekin dago Tatiana Hueso. Saria mailan utzi dut, bai, bila joango naiz. Ahora lo van a traer, vale, perfecto. Pues primero empezamos por las preguntas, por favor. Lehendabizi galderekin hasiko gara, eta gero egingo dugu argazkia, ez zaitaztuko. Hemen bigarren hilaran, mesedez? Tatiana, zorionak. Nik uste dut gaur, inoiz baino gehiago, legitimatuta zaudela, ze sariz bete zaituzte, eta gainera otra mirada, beste begiradaren sari ere jaso duzu.
Hau da, arrasatu indute emakumezko zinemagileak esari gau honetan, bai, benetan gau hau emozionantegia izan da niretzat, zirraragarriegia izan da. Oso pozik nago, eta eskerrak eman nahi dizkio Donostiari. Donostia trampolin ikaragarria da eta leiho handi bat, jende gehiagok filma ikus dezan, eta bai, emakumeak gogotik egon dira gaur gauean, Horizontes Latinosen atala ikusi nuenean, zenbatu egin ditut emakumeak, ze beti emakume gutxi egoten dira, leku guztietan. Eta gutxi zeuden atalean hor. Eta benetan emakumeen gaua izan da, eta historioen gaua izan da, eta formen gaua. Hau da, gure bura beste modu batean kontatzea ere, bai, gure ikuspegia baliatuz. Noche de Fuego film horretan egin du nintzen, urruntzen errepresentazio utxetik, nola irudikatzen gaituzten emakumeak filmetan eta publizitatean, eta ze klitxe egiten dituzten emakumeekin. Eta saiatu nintzen ies egiten indarkeria esplizituaren adierazpenetik, behintzat Mexikon begirada lausutu diguna, ilundu diguna, eta urrundu egin gaituena tragediren dimentsioatik, hau da gu bizi dugun indarkeria horren ondorioz. Argazkia egin dezakegu ez badago galdera gehiagorik. Muy bien. Oso ondo. Eskerrik asko. Gracias, Tatiana. ¿Sí? ¿Está todo? Bai, dena, okei, barkatu, galdera bat dugu. Hemen lehen hilaran. Galdetu nahi nizuke. Noches de Fuego aipamen berezia jaso zuen Canneseko zinemaldian. Uste duzu esari honek leiho asko irikiko dizkizula ere Mexikon, hain gai zaila izanik Mexikoko gizarterentzat nola hartu duzu? Bueno, orain filma duela gutxi estreinatu zen, duela astebete baino gutxiago, aurreko premier bat egon zen, 2500 lagunekin, benetan harrigarria izan zen, urte terdi egon gara zinema kolektiborik izan gabe, eta esperientzia hori partekatu gabe inorekin, eta filma iritsi da 100 pantailetara, eta hori mirari hutsa da, niretzat. Uste dut garrantzitsuena zuzendari batentzat dela erakustea, partekatzea, eta tripak pixkat irautzea eta burua pixkat mugiaraztea, hori da gertatu diteken gauzarek handiena. Eta bultzada handia izan zen. Eta gainera filma estreinatu zen oso fresko. Normalean filmak Mexikon iristen dira urtebete geroago zinemaldietatik ibili ondoren. Eta dena benetan zurrunbile bat izan da, eta hementxe jarraitzen duena, eta oso pozik nago, eta eskerroneko. Bai, gu ere oso pozik gaude hemen izan zaitugulako, Tatiana, zorionak hiru sariengatik. Eskerrik asko. Zilarrezko maskorra, Exaequo. Concha de Plata, la mejor interpretación protagonista, Exaequo. Silver Shell for Best Leading Performance, Exaequo. Para Flora Ophelia Hoffman Linhal,
As in Heaven filmagatik. Yeah, of course. You're welcome. Muy bien, si alguien quiere hacer alguna... Norbaitek galderaren batekin nahi badu, mesedez. Hola, yo quería saber... Bai, nik jakin nahi nuen, barkatu. Sí, adelante, perdona. Sí, yo quería saber... Bai, nik jakin nahi nuen gogorra izan ote zen, edo erraza izan ote zen antzezle hau egitea. At spille den rolle, du har spillet, var det svært, måske? Jeg synes, det var en kæmpe stor oplevelse at få lov til at spille Lise i As in Heaven. Det der under experience. Esperientzia ikaragarria izan zen Liserena egitea, As in Heavenen. Mig at skulle spille en karakter, der lever i 1800-tallet, fordi det er jo en tid, jeg sjovt nok ikke har været i. Så på den måde har det selvfølgelig også været en smule udfordrende. Jo, Nik flipatu egin nuen nire rola 19. mendean bizi izan zelako, nik ez dut inolako zerikusirik mende horrekin. Jamen alt i alt har det været en rigtig, rigtig god oplevelse at skulle spille Lise. Det har også været hårdt at skulle tage sådan en stor rolle på mine skuldre og skulle bære filmen på den måde. Det kan jeg godt mærke. Det synes jeg er meget overvældende. en total ha sido Guztira edo oroar esperientzia zoragarria izan da, gogorra ere bai. Baina oso interesgarria izan da Liseren rola antzestea. Eskerrik asko, beste galderarik? Muy bien. Hola, buenas noches, enhorabuena. Gabon zorionak, Flora. Prentsa horrekoaren egunean esan izun, benetan harrituta utzi ninduela egintzen duen antzezpena. Zirraragarria eruditze zitzaidan, zure begiradarekin dena transmititzen zenuela, baina nire galdera da, zuretzat zer esan nahi duelako sari bat jasotzeak, Exakuo jaso izanak Jessica Chastanekin batera. pressekonferencen, så sagde jeg allerede, at jeg kunne se i dine øjne, hvor meget du kunne udtrykke. Og så vil jeg høre, hvordan det har været at spille den her rolle. Thank you very much. Eskerrik asko. Jamen, som også nævnt før, så synes jeg, at det har været en overvældende og vild proces at skulle, jeg var kun 15 år, da vi optog filmen, så det har været rigtig overvældende at skulle tage sådan en stor rolle på sine skuldre. Solo tenía 15 años. 15 urte besterik ez nituen filmatzen hasi ginenean. Eta erantzukizun handia zen niretzat. Eta pentsatzen ari naiz, filmatzeko garai guztiz bestelakoa izan zen, baina zoragarria izan zen niretzat filmaketan parte hartzea. Bien. Thank you very much. Eskerrik asko eta zorionak sariagatik. Eskerrik asko.
Zuzendari onenaren zilarrezko masko. Concha de Plata al mejor director, a la mejor dirección. Silver Shell for Best Director para Tia Lind. Tia Lindeburgentzat, Asingeben filmagatik. Muy bien, si hay preguntas. Galderarik badago, mesedez? Muy bien. Un momento, por favor, que vamos. Un etxo bat, itzultzailea ekarriko dugu. Ok, adelante, por favor. Aurrera, mesedez. Zorionak, filmaren aurretik, bueno, film laburrak egin dituzu, telebista asko egin duzu, eta orain egin duzu lehen filma, eta irabazi duzu zuzendari honenaren saria Donostiako Zinemaldian, hain garrantzitsuan, eta gainera emakume batek irabazi du. Nola baloratzen duzu hori guztia? Eskerrik asko. Mikrofonoa, mesedez. Ez dut, emakume izateak, ez du hainbeste garrantziri niretzat, ni oso pozik nago eta eskerroneko film hau egin ahal izan dudalako. Eta oso pozik nago, zorioneko sentitzen naiz eta ohore handia da niretzat. Bai, eta bai, halaxe. Beste galderarik beretzat, inork zerbait galdetu nahi dio? Bai. Han, atzean, mesedez, atzean badugu galdera bat. Kaixo jakin nahi nuen zer ekar diezazuke maskorra hau irabazteak, zure karreran bereziki. Bueno, uste dut gauzak hobera ingo dutela. Eta horrek ez du kalterik egiten egia esan. Baina filmak egiten jarraituko dut. Eta dagoeneko lanean ari naiz, beste batzuetan, baina oraindik ere bide berriari jarraituko diot, hurrengo filma eginez. Ederki. Eskerrik asko, Tia, zorionak zure sariagatik, eskerrik asko denoi. Epaimaiaren sari. Epaimaiaren sari berezia. Award para Erwig. Erwig entzat da, gurekin dugu Lucile Hatiz Halilovic. Over there.
Muy bien, si ya han pensado sus preguntas Bueno, galderarik baduzue, para Lucille. Luzilerentzat. Un segundito, ¿vale? Antes de hacer la pregunta, para que... Segundo txeba galdera egin aurretik, berak entzungailua ondo jartzeko. Itzultzailea ondo jartzeko. No, it's okay, no problem. ¿Ya? Ok. Hola, enhorabuena por el premio. Kaixo, mil esker sariagatik eta filmagatik, 3 film aurkeztu dituzu Donostian, eta 3 saria eraman dute. Ze maitasuna die Donostiak zure filmei? Bai, sinestezina da, egia esan, suertearen zinemaldia da niretzat. Oso pozik sentitzen naiz, oso unkituta. Aldiro desberdina da, baina oso intentsoa da beti, eta gero gainera unkitu egiten, horren beste jende ikustea zinemaretoetan. Aurten urte berezia da noski, baina, zinema ikustea, zinema areto guztiak erdi beteta ikustea, kursaleko areto hori erdi beteta ikustea horren beste jenderekin, benetan sinestezina da. Bai, suertea handia dut zinemaldi honekin. Eta berriz ere oso emozionatuta nago, egiten didaten harrerarekin. Zorionak filmagatik. Zoragarria da filma. Ematen du epaimaiak ulertu egin duela, artelan badela. Zuk uste duzu behar bada publikoak, behar bada ez duela erabat ulertu zure filma? Nik uste dut epaimaiak ere ez duela ulertu. Bitxia da, oso pozik sentitzen naiz. Publikoak edo norbetek esaten duenean, ulermenetik arago dagoen zerbait dagoela. Termino narratiboetan, baina nik uste dut publikoak, bai neko ondo ulertzen duela filma. Nik uste dut filma horrek pixkanaka digeritu egin beharreko filma badela, eta behar bada denborarekin hobeto ulertzen dugu. Digeritu egin behar da. Film honetaz gustatzen zaidana da ahozkoa ez den esperientzia bat dela. Nik hori egiten ahalegintzen naiz. Eta ez du ulermen intelektualik behar. Beti egongo dira pertsona batzuk, ez dutenak nahiko bere burua errestan eramatea utzi. Naiz eta adituak izan zineman edo ez, baina hau pertsonei buruzko kontakizun bada. Ez dut harreman gehiagirik izan publikoarekin oraindik. Oraindik ez dugu eztabaida sakonik izan publikoarekin, baina espero dut. Publikoaren artean askok nahiko dutela hipnotizatuta izan filmagatik. Zorionak filmagatik. Film honenaren urrez... Plata, concha de oro, ala... Para Kreinou, Blue Moonentzat da gurekin dugu Alina Grigore, zuzendaria, eta Gabi Sutxu ekoizlea. Muy bien, vamos a lanzar ahora la pregunta, pero vamos a esperar un segundo. Galderak egingo ditugu, baina, itxo egingo dugu itzultzailea jarri arte. Gracias. Eskerrik asko.
Muy buenas noches, bienvenidas. Gabon ongi etorri. Muy bien. Mila esker gu hemen hartzeagatik. Ok, tenemos aquí una... Galdera bat hemen. Ezkerreta. Gabon, zorionak. Galdetu nahi nioke Alinei ea bere filma oso gogorra da, amaiera deserosoa dauka. Uste dut ez dula entzuten, itxengo dugu pixka bat. Sí. Enhorabuena. Zorionak zer baino lehen urrezko maskorragatik. Galdetu nahi nizun, zure filma oso gogorra da, niri oso gogorra irutu zitzaidan. Eta amaiera garratza da eta garraztasuna uzten dizu. Eta horrek kontrastatu egiten du gaurko gaurekin, hainbeste emakume ikusi ditugu garaile, zinemaldia amaiera honetan, eta horrek pentsarazten dit eta nire buruari galdetzera, ea laizter utziko dugun emakume zapalduei buruz hitz egiteari. Guasi ginenean, ez genuen emakumei buruzko filmat egitea, nahi genuen egin film bat bizi irauten duten pertsona batzuei buruz. Eta nire helburu nagusia zen bidaia psikologiko bat egitea pertsonaia honek duena. Baina duela 5 urte hasi ginen bidaia psikologikoki jarraitzen, emakume batena gizon batekin konparatuz. Ze alder psikologikoa bai gogorra zen, eta elkarrizketa bat izan nuen nire komunitateko neska batekin, eta oso harrituta gelditu nintzen bere bidaia emozionalarekin. Eta benetan hori ahalegin gara egiten bidaia emozional bat erakusten, neska honen bidaia emozionala. Eta horrek istorio lerroaren aurka jokatu zuen pixka bat. Eta bai, behar bada, egunen batean gai izango gara, ez dugu hitz egingo emakume zapalduei buruz mundu osoan zehar. Eta hasiko gara hitz egiten sortzen duten emakumei buruz modu aske batean. Atzean galdera bat. Zuzendariak, hemen hau, jakin nahi nuke, zergatik uste duzu joera badagoela Errumaniako zineman, mugaraino iristen diren pertsonaiak erakusteko, berezitasun hori du zuen belaunaldiak, muturreko pertsonaiak erakustea? Oso harro nago ni ikasitako eskolaz, unibertsitateaz, Bukaresteko unibertsitateaz, zinema eta antzerkia ikasi nuen, eta obsesio dago Txehov eta Stanislavski jarraitzeko, eta pertsonaiak aztertzeko hainbat modutan, testuaren barruan, zure barruan, kanpoan. Beraz, seguruenez, eragin asko izan dugu gure irakasleengandik, ulertzeko zein da pertsonaiaren motivazioa, zein den bere bide psikologikoa, eta nolabait kolaboratzeko Michael Txehoven bere aholkorri jarraitzeko da pertsonaiak aztertzen joateko. Han atzean, bai, galdera bat, zorionak sariagatik, Alina, eta galdetu nahi nizuke nola uste duzu hartuko dela film hau Errumanian urrezko maskorra irabazi ondoren. Egia esan ez dut pentsatu horri buruz. Bueno, gero eta hobeto gaude Errumanian, eta azken aldi honetan ikuste dut gauzak aldatzen ari direla, hobeto gaudela, eta nazioarteko komunitateak lan handia egin duela emakumeen zuzendaritza bultzatzeko eta emakume ekoizleak bultzatzeko, hemen niri ezkerratan ikusten duzun bezala, bera bezalakoak bultzatzeko. Uste dut ondo hartua izango dela, eta la espero dut. Azken galdera bat, zorionak filmagatik eta sariagatik, zure filmak oso modu argi batean erakusten du borroka bat dagoela hezkuntzaren artean, eta zerbait ezarriagoaren artean, tradizioaren artean. Borroka horren ondorioz,
benetako borrokan zein da irabazlea zure iritziz? Ez dakit ondo ulertu dudan galdera. Prezisagoa, zehatzagoa ingo duzu mesedez, bai, filmean ikusten da tradizioa dagoela alde batean, eta baina utzi egin behar diela emakume behar duten hezkuntza izaten. Baina benetako bizitzan ze gertatzen da? Hor, bai, horren ulertu dut. Bai, egiazko bizitzan borroka handia, gatazka handia dugu. Hezkuntza bultzatzeko borroka handia dago Errumanian, emakumeak behar bezalako hezkuntza izateko. Lehen esan dudan bezala, kezkat aurra nintzenean, nik 14 urte nituenean, 18 urte nituenean nintzen nire komunitatean neska bakarra bigarren hezkuntza izan zuena, 15 urte geroago, eta gogoratzen ikusi dut 15 urtetan egoera ez dela batera aldatu. Pixka bat aldatu da, behar bada orain bi egongo dira lehen bat zegoen tokian. Goi mailako hezkuntza jasotzeko, beraz, hezkuntza arazo larria dago Errumanian, eta uste dut hori dela gure arazoen oinarri bakarra eta guztia. Eskerrik asko, mila esker etortzeagatik eta zorionak sariagatik, eskerrik asko. Bueno, llegamos ya al final. Bueno, amaierara iritsi gara. Taldeko interpretazio honenaren zilarrezko maskorra, Concha de Plata a la mejor interpretación de reparto, Silver Shell for Best Supporting Performance, para el elenco de ¿Quién lo impide? Who's Stopping Us? Me he adelantado. Muy bien, si tenemos preguntas, por favor. Galderak baditugu mesedez, han badago, jaun bat. Sí, adelante, por favor. Hola, felicidades. Zorionak sariagatik. Galdera bat. Rafa Berbio gaur hemen egon izan balitz, eramango zintuzkete kopa batzuk hartzera gargauean parranda egitera. Zer esango luke, bera hemen balego? Nik ezin dut erantzun, ezin dut galdera horri erantzun. Bai, mikrofonora mesedez. Egia esan, ezakit Berriok zer esango luken. Berrio oso punkia zen eta pelikula filma oso punkia da. Eta beraz horregatik, bera topera egongo litzateke, baina espero dut gustatuko litzaiokela eta sentituko zen omendua, ze guretzat hori oso garrantzitsua da. Gora Berrio. Kaixo, neska mutilak, oso zorionak sariagatik, zer sentitzen duzu sari hau irabazi ondoren. Ez bakarrik talde gisa, modu koralean, baita ere zuen paperak, zuen rolak, zuen burua erakusten dutelako, eta erantzungo balu beste batek, bai, Pablo edo Ronik, edo beste batek erantzungo balu mesedez. Kaixo, Alberto, zer moduz, nik uste du guztiontzat, orain pixka eta airean bezala gaude, odei batean bezala gaude, ez genuen espero, horrelako zerbait. Eta, gure buruak antzezeagatik erakutsiz nola diren gure hurbileko errealitateak. Eta zerbait bitxia da, baina sari hau
filman dauden neskamutil guztientza da 200 gora, eta beraientzat ere bada sari hau. Eta gu izan gintezke edo beraiek ere zedenek dituzte oso historio ederra kontatzeko eta kontatzen dute oso ondo. Bueno, galdera asko ditugu, baina denok izango dugu egiteko aukera zorionak sariagatik. Ni galdetu nahi nuke, ze orain 140ko langabezia dugu gazteen artean. Gustatuko litzaizuke mezure bat helaraztea film honekin, batez ere Espainiako gobernuari. Nola ikusten duzue? Atrako naiz ni? Bueno, nik ez dudana ulertzen da, ze ikusirik dugun artistak honetan guztian, ze beraiek dira benetan zerbait egin beharko luketena, ne atera naiteke hemen esatera, pentsatzen dudan guztia eta bar. Baina berai ez badukate zer egiteko gogorik, ez badago aldaketa errealik, ez da ezer gertatuko. Nik uste dut argi dagoela gazteok lan egiteko goga dugula, pertsona gisa aurrera egiteko, eta gure burua garatzen ari gara, eta gu belaunaldi gara, krisitik aurrera ikasi dugunak 6 urte genituen krisi garaian, eta hasi gara pesimismo ekonomiko batean azten, ikaragarri basatia, eta azten hasi ginen gara jartzen, eta esaten zikuten hori egiazkoa da, hau asko zer zailagoa dela. Eta beraz gaztea garen aldetik esan behar du, pila jantzteko ze bestela ondratukun gara denok, ze gu gara pentsio korrentuko dituztenak, eta guk ez badugu lan egiten ez da pentsiorik egongo. Hola, buenas, enhorabuena. Kaixo, zorionak filmagatik, sariagatik, joan den egunean prentsaurrekoan galdera bat egin zizuete. Nola definituko zenukete hitz batean zuren belaunaldia? Ni jakin nahi nuke, ea hitz batean definituko zenukete bakoitzak nola sentitzen zareten justu orain, une honetan, eskerrik asko. Kostatzen zaiz zerbait pentsatzeaz, daukat burua jira-biraka balen, nik uste du lehen esandako hitza errepikatu daitekela ze iruditzen zait, pifostio bat, pifostio polit bat iruditzen zait, oso ederra. Nik esan dudan bezala, arraro, bitxi sentitzen naiz pozik, baina arraro. Ni pozpozik sentitzen naiz gogo berotuta odei batean nago eta ez da sinesten gertatzen dena. Ni gauza bera esan behar nuen Martak esan duena pozik nago eta asimilatu nahien hau dena oraindik. Ni orain eskerrona besterik etu sentitzen familiagatik, lankideengatik, Jonasengatik, eskerrona mundu guztiari eta publikoari. Ni, pletoriko nago, uste dut sari baten dizutenean, zilarrezko maskor baten dizutenean Donostian, benetan fuertea da. Ni nire kidek bezala emozionatuta nago eta pozik. Ni egia esan galdu xamar nago, esango nuke sentitzen naiz, pozik aukera hau eman didatelako eta uste dut familia handi bat sortu dugula, eta egia esan ez dakit zer esan gehiegi da. Eta galdera asko dituzuelako ere pixkat, hau zabalik ez. Ni pixka provokatu nahi zaituzte, pixka ziztatu kazetarian naizen aldetik. Ze telebista irratia jartzen duzu, egunkariak irakurtzen dituzu, eta agertzen da botelloi hitza gazteekin lotuta. Zuek uste duzue sari honek, esan duzue zerbait oso interesgarria. Hau da, saria aukera badela zuek entzuteko. Aukera bada baita ere esateko, gure ez gara horrelakoak, ez gure irudi aldatzen, ze iruditzen zaizue? Nik uste dut film osoa oinarritu egiten dela gazteak ezagutzean, eta esan duzuna egia da. Beti ikusten gaituzte botelloietan, eta hori parte bada, gaztediaren parte bada.
Baina ez da bakarrik gurea, zuek ere botelloietara joan zarete, eta filman ere esaten dena, zuek ere bizi izan duzue, baina askotan ahaztu egiten zaizue, eta guri ere bai. Hau da, nik, konturatzen ez gauza batzuk ahaztu egiten zaidala, 13 urtekin egiten dituen gauza batzuk. Eta bai, erantzun dizut, zure galderari, gutxi gora bera? Bai, zorionak filmagatik. Galdetu nahi nizueke 5 urte iraun duen proiektu batean, gainera zuen bizitza grabatu dituzue. Zuek nola ikusten duzue zuen burua filme barruan, ikusten duzue nola igaro den denbora, eta benetan nola ikusten zuen zuren bizitzen errealitatea. Nik uste dut film honek asko aldatu gaituela guztiok, bilakatu egin gara beraiekin batera, eta filman zehar ere bai. Eta denok dugu gure bizitzaren parte txiki bat hor sartuta, eta nire kasuan ere horrela da, nik nire buru ikusten dut, eta bai ikusten dut non nagoen, eta hori bizi dut, baina asko aldatu naiz. Denbora asko pasada, gauza asko pasa dira, eta ikusi dut nola hasi naizen, hau da, ni pertsona txiki bat nintzela, baina aldi berean bilakatu egin naiz, eta hori da aurrera bide oso zirraragarria, eta nik uste dut denok zirrara handia ikusi dugunean nola hasi garen, Jonasen laguntzarekin ere bai, eskerrik asko gozatu sariaz, eta hemen egongo gara, beti aurkituko gara, eta ea 70. Zinemaldian, denak ospatzen dugun bizitza orain bezala. Eskerrik asko. Bueno, y a vosotros los eta zuek, kazetari eta akreditatuei, argazkilari eskerrik asko zuen lanagatik, zuen estalduragatik, zuen pazientziagatik, zuen kooperazioagatik, eta zuen guztiagatik.